APU-akin, APU edo hiri haien talamenduko plan orokorrakin ja urte desente, lanian aireala, eta, bueno, tramitatzen joa bukatzeko alegali honetan, eman nahi dira ja behin betiko onarpena, ez? Eta, bueno, urte dutze hauetan indan lana horri bintzat, bukera eman. Horri ez dut ilotuta dazkau, ba, industria guneetan ina ditun eskuartziak, ze, bueno, ikustea bezala asko eta asko zarkituta daude, bere garaian entzian recepzionatu eta ondore joz, ba, eguera desente kaskarria daude. Hoi horri, pixkat, solzu jo man gisa edo, elburu gisa, bertako enpresari eta jabe egin batea, ba, pixka nahi deo, industria guneak zar berretzeko plan oso bat landu daile. Eta plan honen azken atalian, ba, usurbil osatzen duten herri auzoak ditugu, bitere. Azkena aipatziak ez du esan nahi, garrantzi gutxi jo eman nahi dionikan, arlo honek. Izan ere, legaldi honetan, aurrekoan bezala, gure begira da, auzoetan jarriak hau, auzo herritan. Eta hortako, ba, hainbat auzoetan, ja, badazkau, lan eta koordinazio mailak martxan jarrita, aurretikan. Eta, bueno, behaiekin lanketa egiten egia. Aginan adibidez, hainbat proiektu bideratu jau, ja behaiekin batean. Ba, aldatik koordinazio maila martxan dago, eta bestaldetik, ba, bueno, elutx bidea eginda. Eta bertako espazio berde horretan nahi deuan behaiekin lanketa batien, ba, belaunaldi artekotasuna sustatzeko ekipamendu jartzeko. Eta bestaldetik, kaskoan bertan, ba, bueno, eskolak imatea eta bertako herritar taldeak imatea, ba, biskat, kaskoan berrantolak eta organizatzen aidea. Bueno, ba, Oskarrak esan duen bezala, nik uste alfombra honi behiratu bat emako jo lezta. Hau da Usurbil, eta askotan hemen zentratzea. Eta bere esan duen bezala, Usurbile, ba, espazio askoz gehiago dakau, herri hau zo gehiago dakau. Be, aginatik hasia, eta nahi papela guain moitun moitut. Aginatik txokaldea pasako naiz. Bueno, txokalde, zubi berriaren konponketa eta bergaitzea kudeatuko dugu, zubi errindua gainetik pasatuna. Eta trai pasabide horrek, pasabide hori beha ezabatzeko alternatibak aztertu eta horretarako beraria sortutako jarraipen batzorde batean parte hartuko dugu. Elburu hori eukiko behinulako. Santuenera jarraituko dugu, ja, erritioan goruz. Santuene, ba ben lehen esan dut bezala Oskarrek, mai iraunkorrak baitugu, martxan, diagnostiko batin ondoren, auzo plan batin ondoren, nagaldeketa batin ondoren. Eta, bueno, ba, Santuenea, ja, iritsi zaio momentua lan eta sartzeko, eta modu integralean eraberritzeko, ba, proiektuak jarriko ditugu martxan, epe motxean. Batetik auzoaren irisgarritasuna, beste batetik auzoaren sarrera, horretar asko ere horri biztera lako, eta horrek ere irtenbide bat behar du lako, aparkalukuen berrantolaketa, eta beheko errepidea, hau da, txokoalde aldera bidea jungo binatek errepide horren oinezkotzea, eta baita ere frontoi ondoan daun lokal ekipamendu, udal ekipamendu hori, baina atondu eta erabiltzen hastea. Lehen esan bezala, koordinazio mai horrekin elkarlanean. Zubietara joko naiz, zubietan ere, ba, bueno, bere haiekin APU-a landu zanean ere, hainbat eskaera zeuden, eta, bueno, ba, bat aipatuko dut, baina, bueno, ba, herri topagune edo ekipamendu bat proiektua diseinatzea, ba, bai herri batzarrarekin eta zubietarrekin batera, ez da, komunitate mailako, ba, zerbitzuak jasoko lituzkena, denda bat, azoka bat, bilgune bat, bueno, eta esan bezala hori ere, beraiekin elkarlanean. Atxegaldea jugo naiz, atxegalde ere, bueno, kaskotik gertu dago, baina, bueno, ba, bere beharrak eta baitu. Eta hor, aurrekontuen aurkezpenea junginanetik, nolabait, ireki dugu interlokuzio bat auzotarrekin, aurrekontuetan ere, diru partida bat jaso dugu, ba, bilera horien eskari gisa, eta horiek hasiko gea bertako auzotarrekin, ba, martxoan hasieraldean lantzen diru hori zertan erabili hobekuntzak egiten auzuan. Etxealdira joango naiz baita ere,
etxealdian ere, bueno, ba, bertan ibili bali mazate, konturatuko zeaten irisgarritasun arazo larria ditula, eta azkeneko urte honetan, ba, bertako auzotarrekin ere bilera desente ditugu, proiektu bat eskuartan daukau, baina proiektu osua bere osotasunean gauzatu ezin danez, ba, faseak markatu ditugu, eta bueno, ba, fase horietako bati, aurten bertan, 350.000 euroko partida batekin ekingo diogu. Ba, beko eremuan aparkalekuak eta berrantolatu eta espazio berde bat sortu, ba, auzotarrak ere bertan egon daitezen. Hortaz gain, etxealdia eta kale nagusia lotzeko igogailua eraikitzeko urratsak ematen hasi nahi dugu. Zenbat eta lehen hasi, ba, proiektu hori alik eta azkarren herritarrek erabiltzeko egon dadi. Eta kale xarra, jongo naiz. Kale xarren aurreskola leno aipatu dugu proiektu gisa, baina aurreskolara ere iristeko denok jakitun geha Ugartondo eta aurreskolan arteko aldapa horren egoera, eta bueno, aldapa hori ere konpondu egingo dugu. Nazional 640 autobus geltoki berriak egingo dira, handi pasatzen bazate ikusiko zuen. Eta ba, bueno, horrek eguzegi eta kalesak lotuko dituen igualdu horren obrak ba, amaitu nahiko dituzte. Eta Pelaionea aipatu da baita ere, irekitzea, eta bueno, ba, horrek ere ulertzen dugu kalesarri auzo bezala, ba, bueno, emango diola auzotarrak elkartzeko gune, gehi ekintzak, eta bueno, emakumeen etxearen lantaldea eratuta, ba, bueno, bizia emango diola auzoari. Eta amaitzeko, ba, obra guztioi dana kalesarren inondoren, bai egurtzegi, bai aurreskolako aldapa, bai Pelaionea, auzotarren handik aurrekontuetako bileretan jaso izan da, aipatzen ari naiz, garrantzitsua delako aurrekontuetako bileran jasotzen ditugun ekarpenak, eta bilera hori dara parte hartza. Jaso genuen baita ere, eskaerea zen, ba, eremu hori Felix Aizpuraren palazan, nola aite, oinezkotu, goxatu, atxegin hain auzotarra bertan egoteko. Eta norabide horretan, auzotarrekin adostutako ekimen bat jarriko den martxan, izango dela, auzoan erditik pasatzen den errepide hori, ba, sistema baten bitartez zein sartu daiteken arautzea. Eta noski, zoladura eta guzti hori ja konpontzea.